Kaixo, bideogida honetan, GitComp herritarren gaitasun digitalak zehazten dituen markoaren bosgarren esparruari buruz ariko gara. Bai? Hemen dituzue gaitasak markonen bost esparruak, eta bosgarren hau, bosgarren honek arazoen ebazpena izena du. Nun herritarrak edo ikasleak gai izan behar duen, ba, behar eta behar, baliabide digitalak identifikatzeko, bai? Baita ere bitarteko digital egokia helburuaren edo beharraren araberakoa hautatu ahal izateko erabakiak hartzea, edo baita ere arazo kontzeptualak konpontzea bitarteko digitalen bidez, arazo teknikoa konpontzeko baita ere gai izan behar du, teknologia sormenez erabiltzeko baita ere, eta azkenik norberaren gaitasuna eta bestena eguneran jartzeko gai izan behar du. Bai. Orduan, esparru honetan, esparru honek, bere baitan lau kompetentzi lau gaitasun ditu, bai, hemen eskubitako zutabe honetan aurkituko dituzuenak, eta lehenengoa da arazo teknikoak ebaztea. Nun, gailuak maneiatzean eta ingurune digitalak erabiltzean arazo teknikoak identifikatzeko eta konpontzeko gai izan behar duen, matxurak eta bar. Hemen, gaitasun digital hau lantzeko, hainbat hausnarketarako adibide edo galdera esango dizkizuet. Bai? Adibide hauek, galdera hauek ikaslearen ebaluaziorako baita ere balioko digutelarik. Orduan, alde batetiken, saiatzen naiz arazo tekniko bati aurre egin behar dio danean arazoa urratxez urrats identifikatzen? Adibidez, ezagutzen alditut gailu digital bat internetera ez konektatzeko arrazoi batzuk, adibidez, wifi pasaitzok karba sartu dula, edo egazkin modua aktibatuta dagoela, bai? Arazo tekniko bati aurre egiten dio danean interneten konponbideak aurkitzeko gai al naiz? Edo gai al naiz arazo teknikoak konpontzeko helburuz nire gailuen sistema eragilearen konfigurazioa aldatzeko? Bai? Goazen bigarren gaitasun digitalera, non bigarren gaitasun digital honek izena beharrak eta erantzun teknologikoak identifikatza dan, eta nun bertan behin beharrak ebolatuz, hoiek konpontzeko erantzun teknologiko posibleak identifikatzeako, ebolatzeko, hautatzeko eta erabiltzeko gai izan behar duen herritarrak. Hemen baita ere hausnarketarako adibide gisa, adibide batzuk jarriko dizkizuet, norberaren behar pertsonal bat edo profesional bat konpontzen lagun dizakieten soluzio teknologikoak dauden, ote dauden, arakatzen saiatzen al naiz? Beste bat, gailo digital ohikoenen funtzio nagusiak ezagutzen alditut, adibidez ordenagailu, tabletak, telefonoak. Beste bat, baldakin nola hautatu zeregin jakin bat egiteko tresna gailu edo zerbitzu egokia, bai, adibidez bideodei profesional baterako, tresna bat aukeratzea, edo smartphone bat, edo tablet bat. Beste bat, tresna digitalen sarbidea eta erabilera hobetu dezaketen soluzio teknikoak ezagutzen alditut, ala nola hizkuntzen itzulpena, pantalla handitzea, edota testutik hautserako funtzioen erabilgarritasuna. Bai? Goazen beste gaitasun digital batea, esparruntako beste gaitasun digital batean, nun hirugarren aurkituko dugun eta bere izena teknologia digitalaren erabilera sortzailea izena duen. Bai? Nun, bere helburu izangoan, tresna eta teknologia digitalak erabiltzea, ezagutza sortzeko eta prozesuak eta produktuak berritzeko. Orduan, hausnarketarako adibide gisa, hemen baita ere hainbat adibide aipatuko ditut. Lehenik, baldaki teknologia digitala prozesuak eta produktuak berritzeko tresna boteretsu gisa erabil daitezkeela. Beste bat, presalen nago teknologia digitalak erabiliz arazo intelektual, sozial edo praktikoa konpontzeko erronka eta lehiaketetan parte hartzeko? Eta azkenik, erabakiak hartzeko eta arazoa konpontzeko informazio konplexua kudeatzen eta antolatzen dituzten datu erramintak erabil alditzaket, adibidez datu basen softwarea, datu mining, datu analizia, bai?
Eta azkenengo gaitasun digitala, esparrentoko azkenengo gaitasun digitalaren izena, kompetentzia digitalean utxuneak identifikatzea. Non, bere helburu izangoan, norberaren kompetentzia digitala non hobetu edo eguneratu behar den ulertzea. Eta baita ere, bestei beren gaitasun digitalak garatzen lagundu ahal izatea. Bai? Kasunetan baita ere, hausnarketarako adibideak aipatuko dizkizuet, eta lehenik eta behin, ba, nire inguruneko pertsonei beren gaitasun digitalako betzen laguntzeko prest alnago. Edo, gailu eta aplikazio digital berriekiko jakin min aldut. Eta aukera dudan guztietan haiekin esperimentatza gustatzen altzait. Beste bat, baldakit nola erabili online ikaskuntza tresnak nire ezagutza digitalak hobetzeko, adibidez bideotutorialak edo kurtsoak interneten. Eta azkenik, ezagutzen alditut mundu digitalaren joera berriak eta nola eragiten dioten nire bizitza personal eta profesionalari. Bai? Bueno, bazken kompetentzio gaitasun digital honekin, amaituko dugu bosgarren, ditxkonpeko bosgarren esparru honekin.